Horraino, etorri gara gaurkoan. Bi pilota partidu eskaintzeko, bat zuzenean eskainiko dizuegu oraintxe bertan, besteak haueko 10:00 aurrera, eta biek ere oso itxura polita dute. Han, Eusko Bizkaia aldetik etorri garenean, eguraldi umela bilatu dugu, hemen berriz, bero handia da, eta ikusi egin behar, ea horrek eraginik baduen gaurko partiduan ala ez. Tolosa 3. eta Almandoz, Berasaluze 7. eta Cerro, hauetxek dira eskainiko dizuegun partidu honetako protagonistak, eta protagonista ere ez aldala izango, baina protagonista izan daitekena pilotaleku bera. Itxura politikoa, jendea erruz, arratzaldeko 5:30 jende asko zen pilotalekuan, baina sartu bezain pronto zoruaren dizdira ikusi dugu, eta pilotekin asmatu beharko dute enpresakoek, bestela pilota asko xamarrekin jokatzeko oso zoru bizia du Navarreteko pilota leku honek. Jose Tolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Iritzi bereko alaiz, itxuraz behintzat, pilota motel xamarrekin jokatzeko modukoa. Bai, frontoia oso politezeo, dotore jarri die, gaina telebista etorri behar dula, eta bakik frontoiak pintatu itizkie, dotore jartzizkie, baina lurre pintatuta zeo, pinture zeugek, eta urduan brillo ondi zeuke lur honek, eta urduan hemen pelota asko kintzeo jokatzek eta nahiko arriskutsu bizatetuk, pelotari asko ez dilako jartzen, da pelota asko ibiltzealako, horrexe arrisku izatzeko. Bueno, ea moldatzen diren pilotariak, eta ea moldatzen diren enpresakoek ere pilota baju xamarra jarri, eta pilota egokia jarri ezkero, itxuraz, bi partidu eder jokatuko baitira gaur Navarreten. Ezan, haueko 10:30 eskainiko dizuegun partiduan, Itin 3. eta Galartza 3. Kapellan eta Elkoro izango dituztela etxai, eta aipatu bezala, estreineko partidu honetan berriz, Inizio Tolosak atzelari Jesus Mari Almandoz izango du, eta Einaut Berasaluzek David Cerro. Partidua hastear dugu. Lehen da biziko sakea, berrezko aurrelariak egin berri du, eta ez zineraman Almandozek estreinik hori, pilota erabat motz gelditu zaiolako, bera guzte baino askoz motzago. Bai, pinture pixkeat ezkarpa eta jounen ero inde pelota eta askotan dekoi pintatu berriko lekuko lana dituk. Pelota erabat eroidek. Da ia aukerik ez dik izan eskui sartzeko. Bat erautz beraz, eta badoa berriro ere Berasaluze, atera du oraingoa luze, Almandozek ezkerrez eraman. Berriro ere ezkerrez pelota gainean jarri, Berasaluzek aurrean egin nahi, baina hortxe da Nexio Tolosa. Ez da, denbora asko, Azpe enpresara etorri dela Etxaniz, Galartza 3. eta beste egin bat bezala, eta pixkanaka lagun berrietara moldatzen, egitura berrietara moldatzen, ari da amezketako aurrelaria ere. Bi eta huts eta Josean, bai partidu honetan, bai urrengoan, aurrelariek itxuraz izango diate gaur pilotan egiteko aukerarik, hau behintzat pilota motelantzeko delako. Pixkeat nik uste enpresakoi behiatu dula, pelotan urten behitortzen zigolako lekuta eta pena izatek. Frontoia dena beteta egon, olako giro politizeok eta partiu txarrak atatzea. Ez enpresa bagarrik pelotarik berdin. Eta urruan eta arrazuzke pelotan egiteko mugukok, eta aurrego partidutan beti ikaraz egitzetuk. Beti ikaraz egitzetuk, askotan ikara materialako pelota gehi jartzea eta partiduik ez izgusteko. Eta beti hotek arrisku hoi, baina pelotan aitzik ez dut izango gaur. Jokatzeko du materia, alare asko ibiltzen dituk. Eta guain arte ikusi, pelotarik epeak guain Cerro galdui, lehen bi pelota berriz bat oso txarra eta bestea saketindik. Almandoze galduizki eta guain arte zer ez du ikusi. Baldintza berrietara egokitu behar izaten du pilotariak, eta estreineko tanto hauetan horretan txeri dira lau protagonistak. Hauen nahiko sakeak, oso urrutia jundek. Bederatzigarren kuadroan
sartu nahi izan du ezkerra David Ferro, Altsasuko atzelariak, baina ondo ateratako zakea zen, eta pilota ez da Frontizeraino heldu, eta beraz, lehen da biziko aldiz. Partidu honetan aurretik dira Tolosa eta Almandoz. Zerro ezin eraman berriro ere, eta hau ere motz zamar gelditu zaio, baina emateko moduko ematen zuen. Bai, nahiko ondo atea zaio, baina baki pelota egazto bestelare konfiantza gutxi eukitzen dieztik, konfiantza gehiago eukitzen da lehen gainetik bi aurreko sake sartu bali mezku urdin da gutxio. Bate sinismeni pare sartu zio, eskue, pelotorri. Lau eta bi. Artekariek mila gorri diote. Eta, esan dizueguna. Zendea, erruz. Pilotalekuan. Dena beteta eta erraz beteta gainera. Eta beste sake bat, ez da jarri oain gone, baina egiten dik ezkerpa eta jotzonen hemen kampu alde ateatzen dek. Normala baino gehiago ateatzen dek, eta pixka jarri behar zete pelotarik. Ikusizko nola ateatzen den. Baina lehen esan dena, konfiantzik etzetea eta ikaraz ere, mutillo. Bost eta bi. Sarkerekin mina hundi egiten ari zaio Tolosa hirugarrena Ferrori, hau ere sakea da. Hau eraman du Altsasuarrak, Almando zentzat aukera. Partidu oso otorea jokatu zuen Amurrion, azken egin zuen azkenengo ura. Eta badirudi Abuztuen erdikaldea pasa berri dugun honetan, sasoi puntu egokian dagoela lezakako atzelaria. Ferro ondo orain aztertutako eraman Almandozek. Keinu egin eta utzi Tolosa hirugarrenak. Almandoz, beraz aluze hor da, aukerakoa du. Luzo moztu, Tolosa eraman. Ezker gantxo agotzeko modukoa keinu egin eta utzi egin du, nahiko labur gelditu zaio Almandozi. Eskatu egin dio. Ondo eskatu, eta aurrela intzan nahiko txarra izatetu pelotoik. Eske lurren jute baita ikeragarri pelota. Pelota dutuk normalak. Daren igual enpresa sexton bilatutun bakunak ateizkit, baina ikeragarri juten da lurren, oain ikusin beharrik pelotoi nola juntzaion. Beraz aluzei, inautei, eta ia pasa intzaio. Eta bat indarri baiko pelota duen, baina lurren asko biltzen dek eta ez dek errexea hemen pelota ditea. Oantxe ikusiko jo, justu eaman indi pelotoi, alture pixkatekin, jotzea junten dek eta ia nola tiatzeion. Ia pasatu eta egin zuen. Atera du, Inaxo Tolosak. Beraz aluzek, ahi bezerantzun. Ferro, justu. Hore, eramateko moduan izan da. Almando, pixkanaka. Atzeko kodarotan agintzen ari da Osakarra. Oraingoa, barruan justu. Ferroren erantzuna. Ari dira, lau pilotaria partiduan sartzen. Orain arte, opariak gehiago izan dira, egindako tantoak baino, badirudi, ari direla neurri hartzen, baldintza berriera. Almandoz. Tolosa eskerra idea, beraz aluzek erantzun, Tolosa berriro ere keinu egin eta lagunari utzi dio, aikoan bazuen Ferro, hortxe du aukerakoa, atzera Altsasuarra. Bederatzi garran kuadrotik Almandozek erantzun, beraz aluze, orain Zabalera, bera Tolosak, baztertu. Beraz aluze, hortxe du, Inaxo Tolosak eskerra idea, oso ondo, Tolosa eta oso ondo, beraz aluze ere. Tolosaren erremateak, kantu usaia zuelako.
Ondo orain Almandoz. Eta Ferro ere. Rosa, keinu egin eta utzi. Almandoz ekatzera. Pilota zabalduz, bildu egin beharko du Ferro. Bueno, tanto politio jokatzen aditu behintzat, dauen garaie. Orain arteko txukunena. Ondo gogautakoa, batzuk eta bestek. Bai, baina agintzen Inaxio Tolosa eta Jesus Maria Almandoz ari ditu. Bai, tanto gehienak beak ez ditu izan aukera hondik, jokatutako tanto oso gutxi izan ditu, baina bai arte tanto hontan behintzat beak gai ditu gaintzen. Eta Josean, pilotalekua dagoen bezala egonda, pentsatzekoa du. Berazaluze sakalari egokia izanik, min egin dizaiekola Almandozi. Bai, sakatzaile handi, baina beti kontu nahi beharrik afizionautan lauti sakatzen zuela, eta hor kuadro herriatek asko itendik. Beti izan del sakatzaile ikeragarri lautik, eta lauen boteain, pelotai, eta ia beti oso ondo beburu botatzen zin, biaino guteuen. Eta ia lautarriti koskoi ia alde deixentea, ez dik imaten, zein porta zailo basatak askotan. Lauti ateo lautarriti. Bueno, alde deixentea zuek. Bai, enpresak ere aldea ematen duenean zerbait egatik ematen du. Bai, profesional maila gainea ire gutxi osakatzen aidek, eta nik uste kato bat hori dala. Berazaluzek utzi. Ferroz, Petxi. Bosak eraman, hortxe. Ahi bestartzeko modukoa. Botera eraman du Berazaluzek. Garrido keinu egin eta utzi. Ezkerraz atzeratu. Ferro. Berazaluze, Garrido aurren egin nahi du, pilota gaiztoa Tolosaren ondo eraman duela ere. Realki gozatu zuen aparte goia. Baina... Gehitxo agian. Pelotako da botore izan dek, Etzin asko falta, baina haue bai. Almandozek ondo erantzun dio. Ferro. Hirugarrena ere oso polita. Hiru segido. Oso polita hiruak ere. Tormadikoa nahi gabekoa seguruenik. Tolosa ez du denborarik izan nahi hartzeko oso ondo. Txapa gainean. Hoitan sartu behardik. Geixo, aukera hona zegoelako Zabalea. Hala ere min egin dio. Almandozen pilota gabatzen hori. Ba, ekili horren min egiten di, baina behar aukera gara zekean hor. Pelotai beraz haude txokon hartuta zekean eta Zabalea leku bat zekean da zulo ondi zekean. Kinu beretzo, gaizki, bi aukera zerek. Bai, hor kinuak eta jotakoak nahazte izaten dut egokiena. Kinuk min handi itendik, atzelari gainea amanaztek. Aurrelarin kinu horrekan bazpa etxokoa zaindu aurreak amaten dik, eta gero kinuk pixkat pelotak aprobetxatuzko aprobetxatun bezala min handi itendik. Zazpiera iru. Aurrelari pelota ipare jokatu inberdik. Bai, behin minio gehiagotan aipatu izan dugu, Josean, izan direla aurrelariak beraiek egiten dutenaz aparte, beraien atzelaria lanean jartzen dutenak ere, eta hori ere pilotari izatea dut. Bai, baten bergara biharren eta salbado da, eta gaur panpila utxek, eta gaurko horren titin egiten bezala, eta... Ezin Tolosak tanto amaitu. Ezkerrantxoa eraman diolako Inot Berazaluzek. Ferro eskerrez. Tolosa. Almandoz ekatzera. Emilia Zazpirun. Hiru agorri. Partidua bezala xorain arte. Almandoz. Berazaluze, txapa gaina mozteko modukoa. Horretan saiatu da, baina Ini handirik egin gabe. Atzera orain ezkerrez. Berazaluze berriz ere. Hortxe nahi du. Inu egin eta utzi. Ferro horrentzat oso dokia. Atzera honek. Ezkerpa eta gehitxe ukutzu ziok. Eta gaurko nire Almandoz partido ederra egiten ari da. Bai, pelota zailek eman behar ditunen eman, eta launei ondo betezulok, oso ondo haintzen dik.
Begira orain ere nola doan. Oso ondo ikusten di pelota. Zortzigarren kuadrotik eraman Lesakarrak. Hau gaiztu hau du, hori ere eraman, Berazal luze, nahi duen egiteko modukoa. Atzera erabat gozatu gabe. Ez du gaur lan erraza, Berazal luzek tantoa sartzen. Pelota txarra. Atzean. Behin eta berriz. Antzeko gokaldia, gauzak ezkerrez. Berazal luzek aidez. Ezkerrez eraman eta Berazal luzek du berriro ere aukera. Atzera. Mangoz. Hau ere tantu gogorra ikusten ari gara. Zenbat erremate egin ote ditu tantu honetan, Inot Berazal luze. Bai, aukera izan dizki baina oain berriz txokoa bitxuek. Txikitzera eta kanpora. Txikitzera Tolozak, baina pilota kanpora joan zaio. Bertan zuen Berazal luze, baina eman dion indarrarekin agian tanto bihurtuko zen pilota barruan izan balitz, baina nabarmen kanpora joan zaio. 58 pilotaka da 2 minutu oso luzetan, eta azkenengo pilotakadak hau esek. Lehenengo guztu eromandu Berazal luzek. Hor ezkerrez jarri pelotoi, ondo ikusteak ezkerrakin, ez dut aukera txarra, ondo botadi, baina hortxe, larri. Kanpora. Kanpoa, eta pelotoi tanto inberdi. Hor pelota hartuzkeo, tanto inberdi. Ondo botadi, suerte txarra izan di, baina... Eta jendea, ez dezakazuen bezala, alden lekuan jarrita. Hor dituzuen asko eta asko. Zuti de jende asko gaur. Zuti jende asko. Arriktuta egiten da, Josen. 5 metan etorri, pentsatuz pilotalekua utxik izango zela, eta 40 lagun baituen. Pelota eta laurden lehenago hemen. Pelota zalekia leku hartzea etorrita. Gora, goiko txapara, 5-7. Naiz eta esten sake gaizto horietakoa izan. Badoa berriro ere, Inot Berazal luze 7. Bueno, ea mane ondo indik, goiko txapa jutea. Hola gauze gertatzen du pelotan, baina ondo arrestetago pelota izan dek. Hernandoz. Zortzigarren kuadrotik Zerrok eraman. Bueno, Zerro ematen diz, zuzendu ala. Eskuinez bai, ezkerrez ilusi egin behar. Ondo orain, Inot Berazal luze, oso ondo. Ondo moztu di pelotoi. Aurreko duela bitantoko hartan, dozena bat aldiz jodik leku berera. Eta batzuta ondo moztu di gainea, gaur hobeto xo airek eskubiz behar, Inot Berazal luze ere eskubiz nahiko larri biliek. Hor debuta du eta atzeneko partidutan ezin gozatuz eskubikin eta pelota imatetziola eta eskubi ez sartu nahien da hola ikusi pain gaur hobeto airen amateik. Nahiko ondo moztutzen airek pelota. Ikus dezagun, pilota honi Haue otore horrela moztutzen. emateko behar da, indar pixkat. Eta gero oso ondo jarreta, efektu egokiarekin, pilota paretera, pilota hormara, eta pixkanaka, gero eta beherago, erantzun txarrekoa, eta ondorioz, 3 eta 7 atzetik izan eta gero, eta azken 3 tantoak arrezkan egin dituztenez, 6 eta 7 da, Navarreteko pilotaleku dotore honetako markagailuak erakusten duena. Eta partidu horrekatu egin zaigu. Berazal luze. Indartxo atera du, ezker horma gehiagi ikutu eta gero Almandozek erantzun.
Zerro, ondo orain. Bederatzi garren kuadrotik Almandozek eraman. Tolosa, nahiko lama zuen. Atzera orain indartsu Berazaluzek. Almandozek, eraberean erantzun. Zerro, eskuin bizi-bizia du. Ezkerrarekin arazo desente gehiago. Aukera, aurreak etxeko pelota jonaek. Botea baino bea. Atzela hor oten dekainea. Ezkerro. Ezin eman. Txapapera, baztertutako pilota. Eta ondo sartu da baina. Lehen Josen Tolosak aipatzen zuena, agian konfiantza pixkat falta, hor ezkerrez hartutako pilota horietan, indar pixkat gehiago eman izan baldio, gogo gehiago egin bezala, eramatera bakarri joan da, eta pilota indarri gabe, txapapera joan zaio, eta ondorio 8 eta 6, berriro ere bitanturen aldea dute, Tolosa hirugarrenak eta Almandozek. Zerrori, honek atzera. Beharki eman ziot. Baita hu ere. Eskubiz ondo haidek. Berazaluzea. Aukerakoak izaten ari da baina. Etekin eundirik atera gabe. Orain arte. Osa, hori hartzerik ez. Motz gelditu zaio bere atzelariari. Tolosa jetxi. Berazaluzek eraman hortxe aukerakoa, tanto amaitzeko utzi. Eta Almandozek atzera, oso atzera. 10. kuadrotik Zerroren erantzun. Oso ondo altxazu erra. Ezkerrez eskubiz bikain. Ez? Bintzat etxandek. Txosta. Bai. Txosta egin du pilota horrek eta gainera Tolosa hirugarrenak eta Almandozek ez dute elkar ulertu. Bai, ez batarentzat ez bestearentzat. Olako pelotoitan jarri biek, Txostinezko aurrelari eta gaiantzen atzelari, barua junezko. Ala behar duela ematen du. Baina ala txarra izatetu pelotok, Ez zuen uste gaben harrapetu izkitik eta Txostindik eta ez zuen pelota erresa, ala eta guztiz ere. 7 eta 8. Berdinketaren nahian Berazaluze eta Zerro. Bete partiduari azera ziguna eman, baina orain pilotan ari dira. Almandoz. Indartxu. Ezkerreztarrak eraman hortxe du Tolosak. Atzera oraindik Almandozek. Gehar, abantziok, geharki. Tolosa. Estu hartzerik izanen. Eta berriro ere. Gorriz. Ari diren biak dira. Kantoan agintzen ari direnak. Nahiz eta eskuinez Zerro jotako pilotakalak. Askotan bultzatzen duen bikote hau agintzera. Zerrok Almandozek barkatu baztertutako eraman. Berazaluzek atzera. Hau ere eiztua du eraman hori ere Almandozek. Tolosa defentsan. Zerro ondo, hau ere. Gorputzen zartu zaio Almandozi, baina eskuinez eraman ahal izan du. Almandoz, 8. kuadrotik. Zerro berriro ere. Ze bizi ateratzen pilotaren eskutik. Eskutik.
Barrura orain Berazaluzek. Bi aurrela ike defensan hobeto zebiltzek, ataken baino, tanto bukatzea kosta egizai pixkeat. Defensa berez lan oso honak dituk. Apenas pelotik ez die galdu. Baina ine gutxi. Zortzina, partiduko bigarren berdinketa. Eta partidu orekatu egin zaigu. Azeran, moldatu ezinik bezala aritu dira Batipat atzelariak, Ferro Batipat. Baina pixkanaka, honek ere neurri hartu dio hemengo jokoari. Eta eskuinez, pilotak latzak ematen ari da. Eta horren ondorio partidua orekatu egin zaigu, markagailua bezalaxe. Zortzina. Berazaluz zazpigarrena. Atera du, luze bai, baztertu gabekoa. Ondo erantzun Almandozek, pilota goikoian jarriz. Berazaluze berriro ere. Plasmatu baztertzen. Huts eta txapapera. Bederatzi eta 8 eta aspaldiko partez, Berazaluze eta Ferro dira aurretik ditugunak, lehendabizi 2 eta huts izan dira aurretik, baina gero 6 tantu errezkan lortu dituzte Almandozek eta Tolosa hirugarrenak, 6 eta 2, 8 eta 4 ere izan dira, baina 8 eta 4 izan ostean, 6 eta 8 hurbildu dira urdinak, eta orain 9 eta 8 dira aurretik. Berazaluzek berriro ere sakea, erabat horma aldera. Armando. Atzera baina indartxu. Tolosa, eta hor min egiten dio Ferrori. Ignacio Tolosak jotako pilotak oraingoan indarra zeraman, ikututako pilota, deitzen den horietakoa, esaten den horietakoa, eta hori etxek usatzen zaizkio, gutxien Ferrori. Bai, altura hondik etzin baino bizi junde pelota hori, eta jo gainea eskarriek, eta eskarpa eta esartu zaio batzaio lekuit jarri gehitu, esku esartzeko, eta urdun pelota hori amatek iztik izan. Eskarrez jarri balitz, eskarrez jartzeko pelota hauen. Beratzina, eta Navarrete inguru honetan, zerua urdin, eta berua ikaragarria pilotaleku barruan. Hemen, hainbat emakumezko ikusten dugu bere abaniko eta guzti, hau epai asmatu, eta hortxe duzu, ze itxura duen pilotalekoak, hori atzekaldea, errebotea. Kostako zaie, errebotera botatzen pilotaleko honetan, duela 2 urte, Patxi Eugik bota omen zuen, eta denak harrituta gelditu omen ziren. Gaurko partiduan ez dut uste, erreboterik ikusiko dugunik. Partidua berrindurik eta pilota Ignacio Tolosaren eskutan. Atera du erdi-erdira. Ferrok eraman. Ondo orain berriz ere. Pilota gaba polita. Menperatu izatetik, menperatzen izatera. Ormabikoa, Tolosa heldu. Zabalean jarri nahi izan pilota, era txapapera Ferrok. Aukerakoa izan eta gero. Bueno, pelota txarra rapetuik. Pelota zaile itxiek. Ondo engainatulako, aurrena txokoako zaizeolako eta behandu abituelako, baina ala rapetutako pelota erresa aldeintxio egia Ferroi. Tantotan bikain gozatudik, tanto... Aurreko pelotaka da, agian orain arteko politena bai. Bai, doktore gozatudik, baina... Gero Ormabikoa ere ez zuen txarra. Baina indarra gehiagi bare batea, bai.
Galare pelotoi nahiko zaila izatetik ganoten, Hamar eta bederatzi. Mila gorri. Tolosa hirugarrena. Sakea da. Hamaika eta bederatzi. Eta zuetariko askok izan duzue gogoan. Josean Tolosa nola behin garbi asko utzi zigun. Batzutan pilotaria joko puntu honen dagoenean, nola iruditzen zaion pilota guztiak eraman behar dituela, eta aldiz, konfiantzarik ez duenean, pilota datorren bezala pentsatzen dela zailadek, eta askotan alaxe bihurtzen da zaila. Hau bai eraman du Zerro. Bosa barruan oso ondo. Tanto arrendik. Hamabi eta bederatzi, eta jendearen txaloak Inexio Tolosaren zat. Dejada efektu onduik nuen eta bin tarteateak pelota txapaina moztutakoa bezala. Baina azkar efektokin. Motzen izan beharren luze, bin eta oso ondo nindako jokaldi izan dut. Ez da denborazko Inexio Tolosa Aspe enpresarekin lanean ari dela. Eta ederki etorriko litzaioke partidu handi bat egitea. Berez duen guztia azaltzea. Azerak beti oso garrantzitsuak izaten direlako. Gaurkoan, joko politia egiten ari da, defentsan agian hobeto orain arte baino. Orain arte tanto egiten baino. Baina, azken sakeak eta bien artean jarretako pilota horrek bazuten kalitaterik. 13 eta bederatzi. Txokoaren bila, Zerrok eraman, ustetxuen leku atera zaio Tolosa hirugarrenari. Azterretako Zerrok, eraman, Tolosa, esker, gantxoa, idea, orain txikitzeko modukoa, ondo, bedaza luze ere. Antzepan intziok, deja zabalen inbeaula eta zuzen egundek. Eta bedaza luze ere hori eta aide zartu behar dute. Hortxe du berriro ere. Botea egiten dutzi. Txapa gainean indartxu. Tolosak erantzun. Zerrok. Pilota kantxa erdian jarri du. Hernandezek eutxi. Tolosa, zalantza egin du. Azkenean ondo atzeratu du. Tolosa berriro ere, esker gantxoa indartxu bai. Antzeman egin dio Bedaza luzek. Ondo defentsan orain, emezketakoa. Indartxu Zerrok eta tantoa urdin. Zerrok oso ondo moztu duelako pilota hori. Agian azterrera era bat jarri gabe, baina emanez. Bai, bizi eman ziok, txapa gaina ondo muztuik indartzu, eta ez zine eutxi izan duziok. Txapa joziok, baina pelotoita dena sartu herri. Belaunek herrie, eta atzenen besok inkotze, baina hori pelotoik ondo sujetatu herrie. Sujetatu indi, baina txapa aldein zio pelotorrek. Lehen da bizi, erditxosta egindakoa ondo eraman du. Gero Zerroren aukera, honek jetxi egin du pilota, gogotxu, eta hor pilota arrotu nahi izan du Tolosa hirugarrenak, baina bere helburua lortu gabe. 10 eta 13. Horrelako udako jaialdi hauetan gertatzen den bezala, herri txiki hauetan gertatzen den bezala, jendeak txaloak prest ditu. Duela jokalarien ahalegina txaloz eskertzeko. Baina normalean ikuste etortzen duk, urten behin etortzen jende asko. Hemen Herrioxalden agostun euskaldun asko, gaur euskaldun asko ikusi du, hemen frontoian sarreran, gu inguruko jendea ere bai.
eta gero bertakoa etortzen izaten dek askotan urten behin o bi aldiz etortzen eta urduan pelota ikuste gogok inotek eta txalotze gogok inotek. Andra Mariak eta Zanrokeak egiten dituzten Navarreten. Festatan jarraitzen dute, beraz. Eta Errioxa aldeko festatan nahi eta nahi ezuak dira pilota partiduak eta gehiago horrelako pilotaleko edukita. Atzera Almandozek Errekondo eraman eskuina. Mosa Zetxi ondo orain, Tolosa defentsan, pilota baztertu zertzera keinu egin eta jo eta Almandozek orain pilota zabaldu nola jota gero, atzera Tolosa, lantxarrak zerrorentzat hankak aidean barrundek falta eskatu dute, falta eman dute falta eskatu dute goiko sarea jodik. Egia zen behar bediat, Josean, ez diat ikusi. Nik ez dit ikusi, baina pelotarik eskatu indiek, garbi ikusi eta epailik alamandik eta ala izango duen. Agian, hor zarea ikusten ere ez da erraza. Ez da erraza, ez. Zaren meme hori delako, ez behintzat burnizko horietakoa, eta jotzen denean ere ez du pilotakera bat bera egiten, baizik eta bere norabidean jarraitzen du. Pilotak goian zela bai. Hemen ikuste ez da erraza. Pilota gora, eta hortxe, eta gero era bat jetxi da eta hortik entzematen da bai. Epaileak bere ala eman du falta eta ez dute kexu ondirik atera beraz Aluzek eta Zerrok ere beraz zalantza guztiak guxotu zizkigu. Zerrok era baino orain izkerrez, ez pilota erraza. Altxasuerrak Milaseirun Barrun izate pelotoi Barruan zeraman efektoren ondorio beraz Aluzek nahi duen egiteko modukoa baita usteko ere Zerrok atzera indartxu emane bai galanta ez Almandozen ezkerka ez da frontizera heldu eta jendeak badaki txaloz ezkertzen pilotaka handi horiek ere aurren egindako jokaldia oso polita da, baina baita atzera jotakoa ere eta Zerrok ikaragarria eman dio 10 kuadro tardian behar duen lekuan egon balitz errebotea ez zuen aparte izanen begira, zer pilotaka zoragarri korrika atzera Almandoz baina hor pixu ikaragarri zekaikien eta ja 10 kuadron jo behar izan dik eta pixkeat pelota gainea sartuta eta horti zailedek holago pixukin pelotoia batea. Beste sakatzen nahi beraz hauze, baina ezkerpa eta jotzen nahi dek asko. Eta Ferro min egiten ari da eskuinez. Ematen nahi dek, bai. Orain, Etxi, Lanagor ditu Altxasuerrak. Ondo errematean Inexo Tolosa aukerakoa du, barruan eta Zerro helduarren ezin eraman, ez da eramateko gauza izan. Listo aritu da Inexo Tolosa. Ezker gantxoa jotzeko garain pelotak gor altxade gaina pixkeat eta urduan ezker gantxoa jotzeko aukerik ez izan da txokon utzidik. Pixkeat gor aintzio pelotak altxa intzaiok, baina aurrera pelota ondo moztudik eta gero ondo gehitu dik, atzereko urduan ondo gehitu dik txokon. Eta sasoi falta igez, Zerrok. Eta ia. Ikusi pelota nola itxeion, be gainera bezala zertzek eta gero ondo uzten dik txokon. Eta azter pelotatan jundan. David Zerrok duen guztia jartzen du. Kantu bagoitzean eta horren adibide azkenengo ere.
Almandoz da orain arte pilotarik gehien jo dituena. 119. Ondo Berasaluze. Pilota baztertuko zelakoan. Ondo Almandoz ere atzeko zulora bidaliz bere arerioa. Huts, Tolosak. Txokon utzi nahizin. Ondo defentsan orain, Berasaluzek ezin tanto amaitu atzera, Almandozek indartsu airez. Goleaka da polita. Txokon utzi nahizin pelota hau eta nola atea zaion, nik uste behaz mutur egin jodula, behatza hundikin. Ezker gantxoren Berasaluzek, Tolosak eraman. Indarri pare baino, dotore gurutzatuik. Ferro, oso ondo. Pilota bi horrela joteko indar asko behar da. Bueno, Josean, tanto politik ikusi. Bueno, tanto politik ikusten nahi gatxik, Partuen nahiko politizik, nik hasiera hartan nahiko ikera banin. Bai, era bat hausik gotezan, batzelaik izotezien jarriko, baina pelotan oso poliki ditu. Eta, Berasaluzeren ezker gantxura ere benetan politia, agian indar gutxi xamar, baina jarretako pelota izan dut eta Hauzart ikusten ari gaitu Keinaut. Eta gero Zerroren pilotaka da, pentsa, 9. kuadroan zen Keinaut Jesus Maria Almandoz. Eta hori gaur zailagoa da, pilota horra bialtzea. Zailagoa da, beste hainbat egunetan baino, esan dizu egun bezala, eta zorua halako txea delako. Enpresak gaur pilota bajoak, erabat bajoak, jarri dituelako. Bosa hirugarrenak egindakoak 8, galdutakoak 3. Berasaluzek egindakoak 2, galdutakoak 1. Hori etxin dira, orain arteko datuak. Berasaluzera sakearen jabe berri da. Atera du, erdi erdira, ez da Arias batzen sakeari. Barruan utzi ezkerra ondo. Hitzean zartu nahi izan dio pilota Tolosari, antxi txikitu nahi zuen, baina ez du asmatu, eta orain txapara bidali duena, David Ferro izan da, 16. Alde harra bat zeok, txapa gaineno txapan izan. Alde harra ikaragarria. Txapa egin zabaliz tanto pelotoi ingo zalako, erabat eroiko bendetzoan harrapatzeik. Ikusin gati askotan boteik ez dieten, eta boteik ez dieten pelotorrek eta tanto izan duen. Eta iruditzen zaidea, Josean, Tolosa hirugarrenak eta Almandozek tanto errazago egiten dutela Berasaluzek eta Zerrok, baina Zerrok eta 12 tanto egin dizkiate, baina hauetariko asko borrokatutakoak izan dituk, eta aldiz Tolosak eta Almandozek noizean behin tantoa erraz lortzen diatu. Bai, errazagoa dituk, tantoa bukatzen eta hortzezo galde pixki bat. Eta gai hontzen, beak izan dizkiet, tanto mordoska bat, Zerrok pelotaka bikaine joizkik. Kanpoa hoi. Eta tanto bukatzen ez di asmoatu askotan, domina dut ibili bena, beha borrokatu izki tanto asko, baina ez di asmoatu. 13, erabat kanpora joan zaio. Oso beran hartu dik, gora hartu da zin pelotoi. Beran zen, ikuste gondo jute bile, baina hor beran zen, eta beheti gora pelotoi. Asko gurutzatu dut, pilota goiti beherako bidea egin behar du. Ezker gantxo egin eta gero, ezker egitea egin eta gero. Eta horrein gorneztu egin. 13. Ilazeiruni, Irua Gorri. Berasaluzeren sakea. Atzelaria biltzi. Zerrok, indartxu, oso indartxu. Nora doa pilota hori. Ikeragarri eman zio. Mar kuadrotarretik eraman Almandozek. Ari da zartada ederrak banatzen Zerro gaurkoan ere. Gauz oso onak iten, geho sakeak desente eta ezkerragin pelota galdudik. Bati ba hasieran, baina oain garbi aldeintziok. Baina pelota epea ide jotzen. Egin behar du. Pilota ia errebotera bota.
arerioak ekarri, eta gero, pilota erraza, txapapera bota. Hori da, lanari fruiturik ez ateratzea. Zazpi eta 13. Ia partidu guztian zehar aurretik ditugu Tolosa hirugarrenak Almandoz, 6 eta 2 izan dira, 8 eta 4 ere bai, 14 eta 10 ere bai. Orain berriro ere lau tanturen aldea dute. Erazaruzek pilota kanpora. Oso saketzaile ziaken, eta atzelari launtzea lehen bi aldiz, pare eta aldiz hartuek. Golea ondo sartzek, baina horrendan kanpoa aldein ziok. Kanpoa juntzaio pelotai. Kanpora joan zaio eta konfiantza dik, jokaldi horrekin askotan ikusi dit, bolea sartzen egin hau eta gaina seguroa dik. Baina aldimen, aldein iti, konfiantza hondia aldimen iti pelotaik. Sake luzea orain Tolosak, Ferro bezin eraman. Eta alderik handiena sakeetan. Gero ahi dugu modurik jakiteko ea zenba sake lortu dituen Tolosa hirugarrenak, baina mordota bai dagoenek ero. Josen? Bai, zazpitanto saketin dizkiek eta asko dek. Zazpitanto asko dek. Ondo moztu ez hor bile jun behar dik eta keo sartu atzera dihutzi. Tolosa, ondo orain ere, oso ondo. Helduko alda? Bai, heldu da. Txikitzeko modukoa, egin nahi izan du baina, Inautek antzeman egin dio, eta atzera Almandozek. Ferrok erantzun eman diezaion. Tolosa, pilota gaiztoa berriro ere Berazaluzerentzat, esker gantxoa, Auzartari da orain, Nemezketakoa, atzera. Hori ere bizi aterako den pilota da. Kantoren bila morratuta orain. Ba, eskatu intziok eta geutzi. Kantoren bila morratuta Tolosa, nahiko luke hortxe amaitu, barroan utzi. Berazaluzek nola doala eraman. Bi aurrelarik izan dizkie, tanto indakok, aukerak izan dituenak, aukera askota atzenen asmoatu ez duen, askota suerte txarra, ekoi. Eta orain gorputzera sartu zaio. Gorputzera sartu zaio pelota. 20 eta 13. Eta partidua hortxe, lehen Josean Tolosak aipatzen zigun, zazpi sake sartu dizkiola. Inaxio Tolosak Ferrori. Eta gero beste zen erdioa pilota bai, Ferrok txapapera bota dituenak, batzutan lan ikaragarria egin eta gero. Era errazenean. Tanto batzu izan dizki oso dotore joatuna, eta beak ainduna, eta pelotak bikaine joituna, eta baina gero atzenean beha pelota dezente galdu dit. Bukaeran, tanto ona jokauta gero ere bai, pelota galdein zio guantxe bezalaxe, eta aurreko bi tante dal izan ditu. Erdi-erdiko pelotak, galdu ditunak, eta gero gainetik saketide, batzuk izango dituen sake, batzuk zaile, baina batzuk oso horretxak izan ditut. Pelota asko galdu dula. Eta poza, pilota lekuak duen itxura ikustea. Goreño beteta. Ez dago beste inor zartzeko lekurik. 20 eta 13. Tolosa. Berazaluzek erantzun bere aideari. Pilota barruan justu. Ferrok eraman justu txapa gainean Normabiko Tolosak ederki. Efekto handiaren ondorio, pilotak zorua ikutu duenean, karagarrizko abia da eraman du jende artera. Horrazmatu egin du Amezketako aurrelariak. 21 eta 13. 15 eta 12 izan dira. Gero 16 eta 13, eta azkenengo postantoak konturatu orduko egin dituzte Tolosa hirugarrenak eta Almandozek, eta beraz beraien azken urrena egin dute,
azken horixe bakarrik falta. Tolosaren zakea. Zake luzea. Zerrok eraman. Tolosa. Almandoz utzi. Almandozek ere partido politia egin du. Orain arte behintzat. Pelota gehiegi galdu gabe. Partiduak irabazteko hori sarri nahikoa izaten da. Tolosa. Eraza luze. Aztertutako Almandozentzat, ondo eraman Almandozek, Eraza luze keinu egin eta utzi Zerro. Bien artera berriro ere. Baina Almandozek eusko defensa edarra du. Aukera hobea zingaina atzea jotzea pelotoik inuin da aurtena. Eraza luze defensan. Almandoz atzera honek bai. Eta zertzeko tarditik eraman Zerro. Hormoiko Tolosak. Eraza luze berak hartzera laki du. Atzera honek ere. Hortxe aukerakoa hartzen badu behintzat. Zabalean utzi bere burua saldu. Tolosak Zabalean, 22 garrena, 22 eta 13. Jarri diotantoa eta etzeko markatzerik. Bai, pelota txarrea junde bile beraz hauzea atzenen sartuek. Konfiantzia handi pare jodik Zabalea, baina ezarretziokin eta urdun. Baina Zabal guztien libre zeukean da ondo bukatu ditantoi. Bueno, azkenean 22 eta 13. Eta ea pilota partiduak eman dituen datuak ikusten ditugun. Guztira 516 pilotaka da. Partiduaren iraupena 51 minutu, hauetariko 26. Nola baitizagatik jokoaren iraupena. Eta azkenengo tantoa hause. Eta Josean galdutakoetan egon du gaurko gakoa, naiz eta egindako tantoak ere asko izan diren. Bueno, nik uste hasieran da bukaera izan ditula tristeza bana partidu honek, hasieran pelota desente galduz hasi jok eta bukaera alax izan dit. Gero tarteat izan dio, desente jogatuena eta tanto politik ikusiteuna, esan egin dio, hasiera ikusita ez genula espero, olako partidu ikustea. Eta hor tanto batzuk izan dizkie dotore jogatu dituenak eta baina hoxe falta izan du zaio, partidu hona izateko falta izan du zaio hasiera eta bukaera. Eta pelota desente galdu da. Bai, borobiltzea. Eta atzene Zerro pelota desente galduik, Almandoz asko zobeto ondek, seguru behintzat. Jo gehiu indik Zerro, baina askotan gehiu jotzen ez di balio. Asko jota, asko galtze bali madek, 22 iztea, oso zailedek. Bueno, hause beraz, partidu honek eman duena,